diseminazioarena eta barreiatzearena gero zerbait harmonikoa lortzeko nik uste dute azpimarratzen dela. Esan dezakegu autofikzioaren barnean sartzen dela hau, fikzioa egon badago, baina autoa gehiago dago, esako nuke. Zer esanik ez, baina auto hori ez da zertan izan biografia zehatz eta erabatekoa. Nik esango nuke liburuan badagoela nire niaren hainbat proiekzioaren batura, ezta? Batetik badago neuk bizi izandakoa, baina baita ere bizi gabekoa, bizi nahi izandakoa, egoera hipotetiko batean bizi izan nahiko nukeena, eta abar, fantasiak eta bestelakoak. Da objektu zentral bat, kristalezko begia, liburu guztian, izenburutik agertzen da, baina liburu guztian garamatza irakurleok, aurrera, kristalezko begi horrek, elementu zentral bihurtu duzu. Bai, ez dakit elementu zentrala, baina behintzat bada liburuari edo historiari nolabaiteko kohesioa ematen diona. Liburuak berez ez dauka argumentu oso pisutzuri, nahiko sintaximea dauka. Orduan, begi hau errepika bezala edo leitmotiv erabiltzeak balio zidan konsistentzia bat emateko, ezta? 3 balio ditu, bata balio erreal bat, neure identitate marka bat delako, beste bat balio metaforikoa, bizitzan izandako galerak eta erausketak simbolizatzeko aukeratu nuelako, eta 3. badauka balio literario bat ere, literaturen historian beste idazle askok erabili dutela, kristalezko begia edo begia, testu inguru humoristiko edo testu inguru errealistetan, baina nolabait bada literaturak utzitako topiko bat. Nik neure topiko partikularra bihurtu dudana, liburuari egitura edo emateko. Eta begiarekin batera, Miren,